Ba, entzuten, bai ezta? Josu naiz, 35 urte dauzkat, Zumarragakoa.
Ja lotu zuen eskailea edo? Bai, ja bantxatu bai. Jaun Andreok, pilotazaleok, agur terdi Zumarragako beloki pilotalekutik. Goñiren oroimenezko 32. edizioa dau. Txapelketa herrikoiaren finalak 10. izango du. Josu Biana, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Beno, Agirre eta Tapiador, Ibarluzearen eta Izagirreren aurka, txapelketa herrikoiaren 10. edizioaren finalean. Eta zuek aurreko urteetan jarritako araudiari jarraiki, tantotik tantora gutxienez 10 segundoko etena egin beharko dute, baina 30 iritsi gabe. Eta 18 da partida, baina dagoeneko erlojua martxan dago, 35 minutura heldu baino lehen 18ak egiten ezpadi dituzte, une horretan aurretik doan bikoteak irabaziko du. Bai, eta bueno, bi semifinaletan 18 tantotara ez die iritsi. Azkenen, kontutan izan, pelota honekin tantoak asko luzatzen diela sarri, eta semifinaletan bintzet hori gertatua. Eta, hain goaz partidoko lehenengo minutuakin, baina ematen donez lehenengo tantoak, ikusten da tantoak luzatzeko pentsamenduarekin etorri dela lau pelotariak. Atzelariak lanean, Tapiadorrek eutsi, Ibarluzeak bien tartera, Jaso Tapiadorrek. Zabalera, Atzeragirrek ongi, Izagirre, ezkerrez, erraz. Tapiadorrek eutsi, Izagirrek, bostetik 6, ahalez eta koskatxo bat goraoko pilotaria dela ikusten da Izagirre. Bai, ondo biden Izagirrek pelotean dominatuko do, baina, Tapiador oso atzelari sendoa da, duela 2 urte, txapeldun izan dakoa txapelketa honetan, eta esperientzia handiko pelotaria, eta, ikusiko dugu ea nola juten dien lehenengo tantoak, baina bai, zuk esan dezu bezala, Izagirrek golpe gehiago du, eta aberri Ibarluzea gaidan atzeko dominio hori gero tantoetan isladatzeko. Erki luze irekia Ibarluzearen pilotaka da, Izagirrek ere apur bat ireki, Jaso Agirrek atzera Ibarluzeak. Bai, eta Agirre pelotari saltxeroa da, aurren jokaldiak egitea gustatzen zaio, baina, ikusiko dugu zenbateainoko aukera gauzkan. Hormabikoa egiten saiatu da hemen, zuk esan duzun hori egiten jokoan hasten. Baina txapapera alde egin dio Hormabikoak, bat eta huts urdin. Bai, eta kuriosidade bezala esangoet, Izagirre eta Ibarluzea jolastu zuten semifinalean, 35 minutua bukatu zien momentuan, zazpina zijotzela. Eta orduan, tantoa jarraitu zuen, eta tantori bukatzen zona, finaleako txartela lortzen zola, eta oso interesgarra izan zen azkeneko tantori, emozioz beterikoa, eta semifinal polika ikusi genuen. Baina 18 asko geratzen zitzaien, Bai,
bueno, esan dugun bezala 35 minutu die, eta, bueno, hain memoria zain naiz, baina esango nuke 23 minutu zijotzela, hau da, bueno, 12 minutu pasa, eta bana zijotzela momentu horretan. Bai, Bai, lehenengo tantoak, izan ziren oso luzeak, eta gero baia bikote bat, tanto batzuk atzetik juten dane, eta ikuste dutenen, baia denbora gutxi gehatzen dela, hor bai jokoa bizitzen dela, eta beste partido bat ikusi genuen. Kanpora joan zaio hori. Izagirreri bana. Beñat Agirre, Zumarragako aurrelariaren sakea. Eutsi Tapiadorre. Eskuinez Izagirre. Oso lauter dira. Eskuinez berriz ere. Joanes Izagirre. Ibarluzea sartu da jokoan eta Seira. Hori pixka bat katiatu egin zaio eskuan, Tapiadorri 2-1 urdin. Aurrean jokorik ez dute orain arte, askorik nahasi. Gehien bat jo eta jo ari dira eta gehienez ere pixka bat irekitzen saiatu dira orain arte. Ibarluzea. Azpitik ateratakoa eutsi Tapiadorrek. Bai, eta askotan aurrelarintzat jokon sartzea zaila izaten da. Ikustegun bezala atzetikan maila hortako pelotariek errezkentzen dute pelota, urruti jartzen dute, eta orduan aurrelari jokon sartzea zaila izaten da. Gaina pelota mota hauekin sartzen balin bazea oso urrutitik eta pixka saltzen balin bazea, gero besteentzat aukera oso handia uzten diozu tantoak bukatu ahal izateko. Ibarluzearen ezkerkada bizia luze. Keinu jarrita dago Izagirre atzera. Eutsi Tapiadorrek. Pilota zendu gaiztotu egin zaio Ibarluzeari, baina jaso. Pixka zabaleratu Tapiadorrek. Izagirre. Ezkerkada bikaina, baina kanpoa. Berezi zuen horrek suerte hobea izatea. Erasoko jokaldia izan da garbi, ezkerkada oso bizia luze, baina zabaleko arrastoaren gainean egin du punpa Uria epaileak. Garbi adierazi duenez. Bina. Bai, eta 4 tantoetatik 3 tanto zabalea ies egindakoak izan die. Azkenen saiatzen die pixkat pelota mugitzen eta baina arte zute zorte biegirik izan. Atzera Ibarluzeak. Izagirre. Geitxi. Ormabiko Agirrek. Eramateko modukoa zuen, baina
Erantzunik gabe geratu da. 3-2. Bueno, aurreko kuadroetan egindako lehenbiziko tanto. Bai, eta nik uste eramatea bakarrik ez dela jun, hor zabalean jokaldi egitea jundala, zegia oso errez iritsi dela. Hemen ikusiko dugu. Zabalean dejada nahiko zuen bai. Tapiador. Atzera Ibar Luzeak. Izagirren jeitsitakoa bere zarazorik gabe erantzuteko modukoa zen, baina ez du gozatu Agirrek. 3. Eta inork ezin du bi tantoren alderik lortu. Ez ikusten da oso partida berdindua dela. Egia da Izagirrek pelota luzeagoa jotze ditula, baino hala ere horrekin ez da nahikoa tantoa guztiz dominatzeko. Azkenen Tapiadorrek bi eskukin ondo altxatzen dolako pelota eta ez diolako uzten Ibar Luzeai pelotaka da errezik. Izagirre. Sokora. Edanman. Atzera orai, hemen dator Agirre, denbora eman dio eta jaso. Atzera Ibar Luzeak, Agirre. Hori ere eraman. Atzelari lanetan orain. Zumarrakako pilotaria. Erki eutsia. Bakoitza bere lekura. Tapiador. Barruan. Goitiberako bolea ikusgarria. Txaparen gainean. Ederra izan da. 4-3 gorriak aurretik. 23 minutu terdi baino gutxiago geratzen zaizkie. Goleaz hor motzean ederki bihurritzen do, eta guain oskondo aprobetxatu do eman duten aukera, tantoa zoragarri bukatzen. Sakea ere pozoitsua izan da, eraman Izagirrek, Agirrek atzera pixka bat zabaleratu, eutsi Ibar Luzeak. Tapiador. Izagirre. Ibar Luzea botez jokoan sartu, atzera zabaleratu pixka bat Tapiadorrek. Atzera Ibar Luzeak. Seitik jaso Tapiadorrek.
Bueno, eta bain ikusiko dugu haber Izagirre eta Ibarluzeak semifinaletan denbora guztien aurretik juntzien. Eta, bueno, hain gorrik beste tanto bat iten badute, ikusiko dugu haber nola kudeatze duten desabantaia hori Izagirrek eta Ibarluzeak, ez di horrelako egoera baten ikusi txapelketa guztien zehar. Efektuarekin txokora jokaldia Ibarluzeak, Jasoagirrek ongi moztua. Txokora berriz ere Ibarluzeak, gainen. Falta eskatu du Izagirrek, baina nik ez dut legez kanpokorik deus ikusi. Atzera Ibarluzeak, tanto gogorra doa. Jaso Tapiadorrek. Eskatu eta Jaso. Ezker sotamanoa Ibarluzeak, Gantxoagirrek. Zabalera ederra. Kontra erasoko jokaldi dotorea izan dago. Launa. Inork ezin du bitantoren alderik lortu. Bana, Bina, Iruna eta Launa. Oso ongi ere. Ander Ibarluze aurretsuarra. Gorriak biak Zumarragakoak dira. Urdinak urretsuarrak. Kronometroa geldirik, 19 minutu eta 26 segundo geratzen zaizkie. Eta pilotaria kaulkian. Gogoratu ondoren Goñiren oroimenezko 32. Pilota txapelketako final handiak izango ditugula. Lauterdian Daniel Sánchez, Iruindarra eta Beña eta Pesetxea Goizuetarra biak Nafarrak eta ondoren Binaka, Josu Igoa eta Beñat Garmendia izango ditugu Ander Muruaren eta Aingeru Bernaolaren kontra. Zutitzeko agindu diete epaile pilotariei, agortu dutela atseden denbora. Sakea Ibarluzearen esku. Bai, eta bueno, ikusten ari azkenen ja 16 minutu pasatu die eta Launa doaz. Asko kostatzen da tantoa egitea. Azkenen dielau pelotari kalitatea handikoak, defentsa handia daukate eta beti ondo kolokatuta daude. Eta horrela izanik eta pelota mota honekin, tantoa bukatzea pila kostatzen da. Edo oso zehatz egiten duzu jokaldia eta horrela tanto egiten duzu edo bestela askotan nola abantaila txikiak izaten dien, bildur asko izate dute horrelako jokaldiak egiteko eta horregatik tantoa luzatzen da eta markagailu hau da guzti horren islada. Agirrek atzera. Txokoan jokaldia erori egin zaio. Urretxuarrari. Joanes Izagirreri. Metro bat eta 92 zentimetroko mutila. Dikaina ezkerra. Eta luzea altxua. Bai, eta Leicester ja partidua aldatu ingo da. Ja behin 10 minutu falta dianean gutxi gora bera, atzetik doana arriskatu behar hori sentitzen do eta azkenen
joko asko bizitzen da, eta ez die tanto hain luzek izaten, baizik eta jokaldi gehiago egoten die. Hor Mabiko Agirrek atzera orain. Izagirrek eutsi. Joanes. Keinu. Eutsi Tapiadorrek arro. Izagirre. Ibar luzea. Ezkerraz jarri da. Eta sokora jokaldia, ongi Tapiador. Kantu hau garrantzitsua da. Denbora aurrera doa eta Urdinek partida berdintzea lortuko ez palute, ja gauzak estutzen hasiko litzaizkieke. Bildu Tapiadorrek, atzera Ibarluzeak ongi eutsi Jonek. Bolea Azagirre. Erasora pasatu da gainera. Bai, eta ikusiko dugu atzelariek maila hau mantentzen duten, ze azkenen, partida hasieratik pelotaka asko ematen nahi die, eta askotan pelota mota honekin eskua loditu egiten da, eta maila mantentzea zaila izaten da, 35 minututan. Izagirre. Erki. Aztertu gainera, oso pilotara da ona izan da. Joanesen azken azterkara. Bosna, inork ezin du. Bi tantoren alderik lortu, Bana, Bina, Iruna, Launa eta Bosna. Eta ordu laurden geratzen zaie, 35 minutuko epea eman diete. Hasieran, ia hogei agortu dituzte, ordu laurden geratzen zen. Jaso Tapiadorrek. Ezkerkada bizia. Eta hori kanpora doa, 6-5. Urdinak aurretik. Bai, eta ez dakit nire irudipena dan, baina azkeneko 3 tantotan iruditzen zait Izagirrek beste martxa bat sartu du. Bai, eta atzean dominioa areagotu indola, eta ikusiko dugu egoera guzti honekin Agirrek ere zer egiten duen, ze esan dugun bezala, asko gustatzen zaio aurreko joko hori, baina asko kostatuko zaio jokoan sartzea eta erritmoa aldatzea. Sake errematean saiatu da Ibarluzea, ezin izan du bukatu orain atzera. Izagirre. Luze, bizi. Keinua, Jaso Tapiadorrek. Joanes Izagirre. Atzera
Tapiadorrek jaso. Bai, baina orain Jokaldi ona. Eraman Tapiadorrek atzera Ibar Luzeak jarrita dago Agirre. Ongi. bai, ikusten da bain ja urdinak geroz eta aurreago aidela izaten pelota eta bueno, ikusiko dugu aber zein izaten dan gorrien taktika, ze bueno, oain pixka ja partido arriskutsu jartzen ari da behaientzat. Ibar Luzea. Atzera. Gozatu Izagirrek, moztu. Amabi minutu geratzen zaizkie. Garbi dago, 18 egin beharrik ez dutela izango txapeldun izateko askoz lehenago agortuko dute denbora. Eta hemen ezkerrez barruranzko efektuarekin zeinen ongi egiten duen jokaldia Ibar Luzeak. Atzera Izagirrek gozatu gabe eutsi Agirre. Eta hau pixka bat katiatu egin zaio Joni, kanpora alde egin dio eta etenaldi eskatu. 11 minutu pasatxo geratzen zaizkie, 11 minutu eta laurden. Eta lehen da biziko aldiz, Bitantoren aldea. 3-6 egin dituzte orain gainera. Ibar Luzeak eta Izagirre. Bai, eta zuk esandakoaren harira, bueno, 18 tantora iristea ez dute beharko ziurrenik, asko aldatu beharko luke partida bestela. Baina, bai, azkeneko 2 urteetan, 35 minutuko limitea jarri da horrelako partidetarako, baina lehen etzan horrela, lehen 18 tantora arte izaten zen, eta imaginatu, zenbateraino luzatzen ziren partidak. Hemen ordu eta luzeko partidak ikusi ditugu, ze azkenen ikusten dugu bezala, die maila hontako pelotariak, pelotari ikaragarri honak, defentsa hondikoak, beti ondo kolokatuta, eta tanto egitea pila bat kostatzen danez, bueno, partidak asko luzatzen ziren, eta orduan pixkat espektakuloa bermatzea arren, erabaki genuen aldaketa hori egitea eta 35 minutuko partida jartzea. Agirrek astindu, ezker bolea erori eginda. Agirre atzera Ibar Luzeak, eutsi Tapiadorrek. Tanto hau funtsezkoa da gorrientzat. Atzera bizi-bizi. Ongi Ibar Luzeak. Seiterditik Tapiador. Kaba zabaleratuz nahita. Agirre boleaz. Sokora efektuarekin. Ormabiko ona Agirrek, jaso Ibar Luzeak, atzera Sotamanoz. Eraman Izagirrek. Ormabikoa berriz ere. Horra ere heldu eginda, bolea gozatu gabea, Izagirrek atzera.
Jaso Tapiadorre. Txokora. Atzera Ibarluzeak. Tanto gorra doa. Ez du hori eramaterik izan Tapiadorrek. Eta oraintxe bai oso Urdinen aldeko joera hartu duela partida. Azken lau tantoak segidan egin dituzte, 5 eta 4 galtzen joan eta gero 8 eta 5 aurreratu dira, eta partidari 9 minutu eskas geratzen zaizkio. Bai, Xabier, baina baitu, aurreko astean bizi genuna kontatuko izu. 7 eta 3 juntzien Izagirre eta Ibarluze irabazten, ematen ja partidoa bukatuta zegoela, orain bezala 8-9 minutun faltan, baina, bueno, gero aurrelari aurkaria erasoan hasi izan, asmatu zon, beraiek ere eramatea bakarrik aizien juten eta pixka denbora pasatzera, eta 7 jarri zien minutu baten faltan. Askotan egia da, ikusten daia, urdinak oso ondo bideratu dutela partida, baina askotan orain azkeneko minututan erasoan jartzen die eta partida guztiz aldatzen die. Gorriek lortzen duten egoera iraultzea. Ibarluzea, atzera. Gantxoa. Ongi Ibarluzea. Izagirre. Tapiadorrek, Jaso. Agintzen ari dira piloteoan Urdinak. Kanpoan egin du botea pilota horrek. 9 eta 5. 7 minutu eskas geratzen zaizkie. Eta tantoan pixka bat luzatzera joango direla uste izatekoa da Urdinak. Denbora pasatzearekin txapela beraien aldukete. Eta gorriek orain bai arreskatzen hasi beharra daukate, nahita nahi ez. Bai, eta partida erdialde horretan aipatu duen bezala hor 6-5 ustez jotzela, eta ikusten zain ja Urdinek aiziela peloteoan errezago dominatzen, eta azkenen pelotean dominatze hori isladatzen nahi da gero markagailuan. Orain 9 eta 5 eta ikusten da Agirrek ezin dola jokoan sartu, aukerako pelota izaten nahi dela bai Ibarluzea eta bai Izagirre, eta ez badute dinamikari pixkat aldatzen gorriek zaila izango dute. 10 eta 5 gero eta nagusiago. Ezkerrez txokora efektu handiarekin egindako jokaldi hau zeharo baztertu zaio Agirreri. Bost Antoren aldea 6 minutu eskas. Bai, eta Tapiadorrek eskutatik asko sufritzen dut, eta ez dakit, daukat irudipena eskubi hori ikututa ez dute daukan, ze partio erditik aurreak geroz eta gutxiago luzatzen nahi da besoa, eta geroz eta gehiago kostatzen nahi zaio pelota luzatzea. Zabaleratu egin duen denere, nahita. Gantxo ongi bihurritua, denbora eman dio alere. Ez baite ibiltzen. Izagirre, atzera.
Bildu Tapiadorrek. Luze ireki Agirrek. Bolea. Ezin behartu. Atzera, Ibarluzeak. Ireki Tapiadorrek. Zabalean jokaldia eraman. Eta hemen oso pilota garbia zuen. Baina belaunetara etorri zaio eta jasotzerik ez. Eta orain, ara, ongi Ibarluzea. Hortzi joan Agirre. Korrika eta presak asakea ateratzera. Denborak murriztu behar daukate orain. Baina Ibarluzea taktikoki oso egoki. Ez diegu bat ere presarik eten dezagun partida. 4 minutu eskas geratzen zaizkio partidari. 4 tantoren aldea dute eta burua hotz behar dute urdinek. Bai, eta egia da oso ondo bideratuta dutela, baino askotan aurretik zoazenean eta ez gauden ez ohituta denborarekin jokatzea, askotan aurretik doazenak eramatea bakarrik juten die, tantoa luzatzea eta denbora pasatzea, baina taktika hori erabiliz askotan ikusi duguna izan da, atzetik doazenak gerturatu egiten diela eta partida pixkat berdin duiten dela. Ikusiko dugu gaur hori gertatzen den, egia da gaur Ibarluzea eta Izagirre oso sendo daudela eta oso serio ikusten zaie, baina ikusiko dugu ea baina azkeneko minutu hauek nola juten dien. Sakeak 6, erreperak 10, 18-rako, baina 4 minutu eskas geratzen zaizkie. 3 minutu eta 52 segundo. Txokotik sakea Agirre. Atzera luze ateratakoa. Orain dena arriskatu behar dauka. Bueno, 7 eta 10 eta pilota zaleak gorriei auspo ematen. Bai, eta bain, ez da konturatu zean, baina hain pelota motelen atea dute, ikusten da kolorez eta ezberdina dela, eta horrekin nahi dutena da, ber, ea aurren joko gehiago lortzen duen egitea Agirrek, eta pixkat partida muitzea lortzen duen. Zabaleratu Tapiadorrek, larri baina barruan izan da. Txokoan dejada ona eta tonto! 8 eta 10 eta hortxe dago sakea ateratzeko prest. Izagirre eta Ibarluzea mugi zaitezte. Han atera du sakea. Tanto garrantzitsua da, txokoan. Iritsi eta atzeratu, eraman. Eta erabat piztu da giroa, Partida erabakita zegoela zirudien, baina ara. Eta tanto Urdinek gorriek egiten baldin badute, argi. Bai, azkenen oan ja partidan guzti sartu die gorriek eta esan duguna lehen, azkenen oan aurretik doazenen denbora pasatzea juten die, baina azkenen taktika hori ez dakit guztiz egokia dan, ze askotan partidan sartzen dituzte aurkariak. Tapiador, ireki apur bat. Bai, eta ez dudaikin Agirrek aukera dukenen jokaldia ingo dola eta horre aurren pelota. Eta begira Agirre, tanto jokatzen ari direla. Jaso Dioneak. Eskuin hori ustu daukala ematen du. Agirre, Jaso, Izagirre, atzera. Gozo, arriskatu gabe.
eraman olabait Punpairez. Atzera, Agirre, erlojuaren kontrako borroka da. Atzera ederki. Eta hemen Punpairez berriz ere orain honetan eramaterik ez. Eta hortxe eramatik ageratua partida. 50 segundoren faltan lortu dute tanto hau. Orain presarik ez dute sake ateratzeko 30 segundoak agortuko dituzte. Eta hor ikusi dugu zenbat aldatzen den partida, erlojuaren presioa sartzen denean Agirre tantoa jokatzen ari zen eta aldi berean markagailuari begira. Gehiegi zabaleratua. 12-8. Ibar Luzeak ja garaipena eskuan ikusi du eta sakea ateratzera jo du. Agirre. Eta txapara eta agortu da denbora 13-8. Garaipena Ander Ibar Luzearentzat eta Joanes Izagirrerentzat. Atzelariak erraz egiten du pilotan, luzea da, aixe mugitzen du, askoz gutxiago behartuta. Atzeratzen du pilota, Ibar Luzeak ere bizi mugitu du, eta bikote hobea osatu dute Josu. Bai, egia baietz. Horre, bueno, iritsia momentu bat 10-5 igotzela, bai Agirre eta bai Tapiador erasoan hasi dela eta partida berdintzea lortu dute ia, 10-8 jarriz eta bueno, pelota zaleak piztu dituzte guztiz, baina ezin izan dute azkenen partidari buelta eman. Bueno, zuk esan dezun bezala, Ibar Luzea eta Izagirre hobek izan dielako eta bueno, hasieratikan dominatzen egon dielako, egia da hasiera batean 5 uste dut egon diela eta bueno, partida nahiko berdindu egon dela, baina gero gutxinaka. Eta 5 aurretik joan dira gainera gorri. Bai, egia da. Eta ordura arte bai oso berdindua zegoela, baina gero ja partido erditik aurrea peloteoan dominioa geroz eta garbiagoa izaten hasi da eta ja momentu hortatik aurrea gorrik ezin izan dute partidan mantendu. Beno, honen bestez, lehen da biziko partida txapelketa herrikoiari zegokion finala bukatu da. Txapeldun Ander Ibar Luzea eta Joanes Izagirre 13-8 zijoazela, 18-ra iritsi beharrik gabe, 35 minutuko epea agorturik, txapelak irabazi dituzte, eta orain lauterdian jokatuko duten lau pilotariak hasi dira berotzen. Alde batetik, Daniel Sánchez iruindarra izango dugu, Oberena klubeko pilotaria. Bestetik, Umore Oneren ordezkaria, Beña Tapezetxea Goizuetarra, bere alagaitu zue final honekin. Vale, erki. No. Horre, uste dugu lauatzen honek, partida ikatuela eta... Ematezio, pixagarri. Nik ara esan dizut, urteako lehenengo minututan zerbait saiatu behar daiten ez dakiz, baina bai. Zela lehenengo minutu bai pixkat intzek izaten dela, zer bomba. A ver. Bueno, pelota que no baitu partidoko, guantxe. Vale.
Bia! Egon zaiz. Go! Oiga, hoxe, etxetik ateatzeko, Erki, bueno, zuzen ibili. Bueno. Sánchezek baute daki horretaraz. Ostras, son txarrapa dira zen. Zagin? Ba, lasak. Irabazten badu elkarrezketa dela. Bai, zagizi. Giro polita hau, giro polita.
partidua bukatzearen lauterdikoa, eman martzaile, bueno, dago hor, bi pelotari lehen egonienak hor txapata botatzen. Hoi eman martzaile zerbait, orduan zuzenen atea barra daukat. Orduan, partidua bukatzen ganen, partidua bukatu eta zuzenen atea ingoretz. Orduan zu bukatu. Jaun Andreok, pilotazaleok, agur terdi Zumarragako Beloki pilotalekutik. Goñiren oroimenezko txapelketaren 32. edizioaren finaletara iritsi gara. Honen aurretik txapelketa herrikoiaren finala izan da, eta Ander Ibarluzeak eta Joanes Izagirrek irabazi dute. Peña Tagirreren eta Jon Tapiadorren aurka, eta orain bi final nagusiak lauterdian Daniel Sánchez eta Peña Tapezetxea nor baino nor gehiago. Eta ondoren Pinaka, Igoa eta Garmendia Muruaren eta Bernaolaren kontra. Josu Biana, egunon. Kaixo, egunon. Beno, lauterdiko finalean bi nafar elkarren kontra. Bai, eta, bueno, gainea bi pelotari hauek erakutsi dute txapelketan zehar, honenak izan diela, eta horregatik daude finala handi honetan. Eta zeinen ongi mugitzen ari den pilota, Sánchez lehendabiziko tantzarekin. Sakea. Goizu etarrari egokidu zaio, baina ezin hobeki mugitu du pilota iruindarrak. Daniel Sánchezen. Oso ongi, begira. Hau izan da tantoaren bukaera, baina aurrez ezin hobeki mugitu. Eta pilota erarekin aterako Sakean. Sánchez.
etzaio gaizki irten, baina behar bezala gozatu gabeko pilota, lurrera erori zaio Goizuetarrari, 2-huts. Hor duzue, errepikapena. Sánchez. Gaiztoagoa, baina asko zobeto erantzun dio. Eta ze hutsa egin duen orain. Beñatek. Hor, tantoa mendean hartzen hasteko aukera garbia izan du. Erdira moztutako pilota eta nahiko motzean moztua izan baita. Bai, baina zabalean jokaldia egitea fundara iritu zaite, ikusiko dugu hain, errepikamenean, baina... Bai, ala ematen du, bai. Hor, esamurtu horregatik ala ematen du. Zabalera jokaldi egin nahi izan duela, baina oso traketxe egindakoa zuzenean kanpora. 3-huts, orain erki erantzundako sakea. Loztu Sánchezek. Bolea goxo. Ezker bolea pezetxea. Erki irekia motzean. Berriz ere ireki, haze tantoa egin duen. Eta hasiera, dotorea izan du, Bai, egia da, oso erasokor hasi dela hasieratikan, lehenengo pelotakatikan, eta bai, tanto bikainak egiten hasi da. Oso ongi mugitzen ari da. Aurrekoa ere Zabalera joa zuen, eta berriz ere Araxe eta oso bizi. Bai, eta finalerdietan ere oso partida ona jokatu zon, Sánchezek eta 21-11 irabazten juntzan. Baina ondoren muruak sake hartu zon, hasi zan arriskatzen eta 21 jarri zien. Eta orain eramateko sakea Alferri galdu du apesetxeak eta badoakionez, 5-huts. Sake eginak 2. Bai, eta baina eramateko sake errezak izan die bi horiek. Bueno, sake erreza ezagite esateri dago, baina bai, bintzet eramatekoak. Sánchez. Gaiztoagoa da. Edaman. Ongi moztua. Eta tanto, 6-huts eta etenaldia. Egingo dute orain apesetxea itaseme, Juantxo apesetxea. Botillero lanetan gaur aita afizionatu mailan pilotari bikaina izan dakoa. Botuko bizkorra, bizia, sufritzailea, gorra. Eta orain semearen aholku emaile. Horrentxe behar ditu aholkuak eta animoak. Gauzak zail jarri zaizkio ja. Bai, egia konturatzeako 6-huts jarri dela eta hasiera nahiko traketxa eman dio apesetxeak. Baina badakigu zenbateainoko maila daukan eta ziur nago partion sartuko dela eta erakutsiko digula zertarako gaidan. Etenaldi osteko tanto hau garrantzitsua da Goizuetarrarentzat. Bai, eta askotan finalak horrela izaten die, faktore asko sartzen die, joko mailaz gain, urduritasunak, eta azkenen final baten, horrelako tantoak ere izate ditugu askotan. Ezker zeharra, eutxi Beñatek, hor ere erasora pasana izan du, baina kanpora joan zai oso urrundik jotako izan baita. Erasokor, beldurri gabe jokatzen hasi da Iruindarra. 1-6, orain ze pilota atera behar du. Orain arteko 7 tantoetan erabili dutena,
hasieran apesetxeak ateratako izan da, baina gauzak etzaizkio nahi bezala irten horrekin eta beste bat atera dute. Eskuinez, zeraman eta ezker hormatsko jo. Eta gero, jokaldi ikusgarria. Asko arriskatuta, eta ikusten asko arriskatzera etorri dela. Lehenbiziko aukeran jokaldia egiten ari da. Eta asko asmatzen, kanpora joandako bat izan du, baina orain ere begira, denbora gutxi behar izan du, tanto egiteko. Txokorantz zijoan, angulo handiarekin, eta efekto duen jokaldia aparta 7 eta 1. Bai, eta sake errestoa ere arrisko handiarekin hartu dakoa, bipareta egin du eta orain sakea gaiztoa 8 eta 1. Badoa. Sakez 3 egin ditu, aurreko biak eramatekoak ziren, hau gaiztoa izan da oso, begira. Motz-motzean ateratakoa. Etzen erraza hori eramatea. Eta momentu Sánchezek jotzen duen pelotaka bakoitza graziarekin jotakoa. Bai, horixe. Sakez beste bat. Azpitik eta gurutzatua. Ez lehenbiziko biak bezain erosoa. Ez orain urrengoa bezain zaila. Baina hemendik aurrera pilota zailak eramaten ere hasi beharra dauka. Apesetxeak. Eraban nagusitzen ari da Sánchez. Beste sake gaizto bat. Eraman! Gantxoa dotorea benetan 10 eta 1 eta asko jokatzen ari da. Erakustaldia egiten ari da Iruindarra. Bai, eta apesetxeai, ez dio uzten bere jokoa egiten, ari da pelotaka bakoitza oso erasoko jokatzen eta min asko egiten. Sánchezen sakea. Eta lan erdiak egin ditu dagoeneko eta oso denbora gutxien. 11 eta 1. 6 eta huts, 1 eta 6, 11 eta 1, eta sakea. Sánchez berriz ere. Bai, eta apesetxeai urduri nabari zaio, ezagit ezingo balu bezala frontoian bere tokia hartu eta ea tanto luzeren jokatzeko aukera daukan eta partidan sartzeko, bai, konturatzeako lan erdiak ditu Sánchezek eta pelotaka da gehiagi ikusi gabe. Azpitik aurrera egin du, baina Punpalasterretzen bat ere erraza horrela erantzuteko behintzat. Batzean patxada pixka batekin itxan hori izan balio bai, baina patxada galdua du, aspaldi galdua du Goizuetarrak. Hasieratik korapilatu zaizkio gauzak, ezin du bere lekurik aurkitu. Bere honetik irten da ikusten dut Goizuetarra. Badoa Daniel. Ireki. Atzera egin behar. Apesetxea. Ez du bat ere behartu. Txokora Sánchezek. Ea hor.
Ongi, eraman ordea. Ormabikoa, ederra benetan. Eta etzen erraza. Bueno, ongi etorriko zaio, ea konfiantza pixka bat berreskuratzeko balio dion tanto honek. Urrundik egina izan da, eta gurpildu normabikoa egiteko zailtasun handiak zituen pilota horrek. Bai, azkenen pelota indar gutxirekin zetorren eta bai, ez zuen aukerarik errezena, baina bai, zoragarri egin du, ipareta hori. Sakeak bi, erreferak 12. Ongi jasoa. Piloteo klasikoan orain honetan du pilotariak. Aurrera egin du Danielek. Apesetxe aurdu aukera. Eraman hori ere. Eta hemen suerte handiarekin. Pilota kontroli gabe irten zaio eskutik, baina txaparen gainean izan da. Eta asko behartu du. Sánchez, hemen duzue, oso aurrean zuen pilota biterdian. Eta oso modu bitxian jo du, gainera gorputzari bira osoa eman da. Seguru zer egin nahi izan ote duen, baina abiadura handiarekin eta txaparen gainean irten zaio entzat. Bai, baina Sánchez iritsi eginda eta ia. Bai, eta txapa da. Jaso. Efektu emana izan dio zaila zen. Jaso gero. Apesetxea. Sokora. Salduta geratu da. Barruan. Ez! Kanpon izan dela adierazi du atzeko epaileak. Daniel Sánchez protestan. Eta ez dakit zer izan ote den. Zer izan ote den. Aurreko epailea Uria. Geldiri geratu da. Ez du eskurik jaso, baina atzekoak naiz eta urrunago egon beti ikuspegi zuzenago izaten du eta erostarbe epaileari ez zaio balekoa iruditu txaparen gainean izan, arrastoaren gainean izan dena iruditu zaio eta arenak du balio. 4-12. Bai, eta egia da, txarra izan dela, baina jokaldia zoragarri egin dagoa. Azkenen ja apesetxea ezin zuen ja pelotaka hori eraman eta egia esan Sánchezek aukera auken bakoitzean hori oso erasokorre eta gaina asko asmatzen ari da. Boleak da luzea. Sokora. Gurpila, baina lehenbizi aurreko horma jo du. Eta oso motz geratu zaio Sánchezi, 5-12. Bueno, ez zine esango dugu oso eroso eta egoki jokatzen ari denik apesetxea. Egin dituen tantoak ez dira erremate oso garbi eta egokiekin eginak izan. Bat izan da txaparen gainera joan dena. Eta oso ondo asmatu ez dioguna zer egin nahi zuen. Azkenen honetan gurpildu normabikoa jona izan du. Ezker horma baino lehenago jo du aurrekoa eta oso motz geratu da. Berez nahi zuena egin gabe lortu du tantoa. Baina tira bintzat aldea murrizten ari da. 4 tanto segidan baditu orain eginak. Eta Sánchezek eten du partida. 5-12 gogoratu honen ondoren
Zumarragako Goñiren omenezko oroimenezko txapelketaren 32. edizioaren binakako finala izango dugula. Eta han Josu Igoa, Etxarri Aranazko aurrelaria eta Beñat Garmendia beasaindarra izango ditugu. Ander Murua Arrasatearraren eta Aingeru Bernaola Mainariarraren kontra. Bai, eta bueno, egia da, apesetxeak amaitu ditun tantoak, ez diela estetikoki guztiz onak izan, baina baita egia da, orain pixkat pelota klasikoan jokatzen nahi da momentuan, partidan gehiago sartzen nahi dela, eta azkeneko tantotan behintzet, dominio pixkat izaten nahi dela tantoan zehar. Eta bueno, nik uste dut bide hortatikan, lortu dezakela partidua bere aldera eramatea. Eta behintzat piloteatzen ari dira, hasieran pilote hori gabe aldegin dio. Oso denbora gutxian. Ezker zehar luzea eta bikaina jaso. Sánchezek txokora ez du horrasmatu. Ireki. Ongi luze. Molea zabalera eta tanto. Eta edonondik arriskatzen ari da. Orain ere luze zijoan pilota hau. Eta erabaki du, utz edo kausi jokaldia egitea begira. Ia pasatutako pilota eta motzean, txaparen gainean, ederki irekitakoa puñetik. 13-5. Bai, eta bueno, ikusten da peloteo luzeak baldin badaude, nik uste dut gutxinaka apesetxea dominatzea pasatzen dela, eta nik uste dut hori ekiditeko aidala Sánchez aukera bakoitzen arriskatzen, eta pixkat peloteoa mozten, eta egia esan oso ondo funtzionatzen nahi zaio, eta bueno, horrela jarraitu beharko luke partidan zehar, errenta hau mantentzeko. Sakeari erantzun bikaina eman dio oraingoan Goizuetarrak. Ezkerraldea oso bizia, ongi bildua, txokora, ongi luze, eta gainera baztertu, pilota gara ona apesetxearena. 6-13. Mira, zeinen ederki jarri duen. Oso luze eta baztertu. Bai, eta apesetxea benetan abila da tantoa bukatzen, baina gaur justo horretan aizaio gehien kostatzen. Aukera dauken bakoitzean tantoa bukatzen. Adoa Beñat. Eraman, ez da ongi joan. Erori egin zaio eta azkenean airez jotzerik ez, punpalaster nola bat jo, baina kanpora hemen duzu. Tanto hila da aipagarririk ezin du egin. Bai, eta Sánchezen sakerresto hori, pentsat bi aldiz ikusi dugu, sakerrestoa bipareta bidez egitea, eta hori ziurrenik etxetik karri on zerbait da, gehien bat apesetxaren errematea ekiditeko. Jokaldia, baina tantoa urdin, 7-14. Eta baina ere, behitu ze arrisko hartu ditu, baina... Geizto. Eta zentimetro batzuk gora joko balu
pelota horrek, tanto izango zen. Nik uste dut ez zala iritsiko. Apesetxea bitu hor, bitu zeona. Txapan izan da. Sake gaiztoa. Eta erantzunik gabe geratu da. 8-4 partida aldatuta dago. Lehen biziko minutuetan oso denbora gutxian alde ikaragarria lortu du Sánchezek. Baina pixkanaka partida aldarazi, tantoak gogortu eta aldeak murrizten diardu Apesetxek. Motzean ateratakoa. Eta hau gora joan zaio Danieli. Errestasunen bat ematen. Bai, eta berriz ere ikusi egu sakerrestoak bipareta bitartez egin dola. Eta bai, egia da erasoan pare bat utzi ditula Sánchezek eta bai sakerrestoan egin duen utxau eta bueno, Apesetxea partidan sartu da, 14-9 eta gain pare bat tanto gehiago egiten baitu hortxe izangoa. Sake errematean bukatzen saiatu da urruti semartzen, txapera joan zaio 15-9. Airez egindakorik, ezkerra airez egindakorik ez du oraindik, Apesetxeak. Urruti semartzen, 3 denetik, zen erraza. Ezin du bere lekurik aurkitu. Hasieratik gauzak okertu zaizkio. Eta deseroso diardu. Hau eramateko sakea zen, nola ez ba. 16-9. Bai, eta nik uste eta Apesetxeari partidak bere, bueno, erakusten nahi zaio ze bide hartu beharra daukan, saiatu tantoa luzatzen, saiatu, bueno, tanto gogorrak sortzen, eta bide hortatikan, ikusi du tanto batzuk lortu ditula, eta bueno, lortzen duen berriz ere dinamika horretan sartzea. Sakea bihurria eta gaiztoa eraman. Jokaldia ez oso ona, Apesetxearen era ere iritsi eginda Daniel. Jaso! Ezker bolea txokora, ez du engainatu. Ormabikoa ongi! Tanto bizia izan da. Askokoa ere ez, baina oso esplosibitate handikoa eta hor abiatzeko indarrik ez zaio geratu. Hiru indarrari. Bai, eta gustoko litzake jakitea, tantoetan 10 pelotaka da, baino gehiago egon dien tantoetan, zeinek egin ditun tanto gehien, ze iruditzen zait, Apesetxeak tantoa pixka luzatzen duen bakoitzean, partido asko berdintzen ari dela, eta bueno, egia Sánchez oso erasokor izaten ari dela, eta asko asmatzen, baina bueno, ea oain urrengo tantoak ze dinamika hartzen duten. Motzean ateratako sakeari ederki erantzun dio Sánchezek, oraina airearen biladoa, kanpo da joan zaio gantxo hau. Aukera ona zuen, oso ongi joan da, bihurritu ere, erki egin du baina gehiagitxo. 11-16. 12-1. Bueno, 6-8 eta 12-1. Irabazten izan dugu. Sánchez gauzak asko aldatu dira arrezkeroztik, baina oraindik ere aldatxa handia du aurrean.
Sokora, eta lehenbizikoan eramana izan dela adierazi dute, ez. Berandu xamar, baina txartzat eman dute. Eta orain arte, bueno, hitz egiten egon gea, Sánchez oso era sokor, eta bueno, tanto... Ez dakit, zoten lehenbizikoan eramana izan. Bera ere ez da pejatu, ez dakit. Ez dakit barik. Aldeak asko murriztu ditu. Bolea. Ezkerra irea luze, aurreratu eta Ormabikoa oso arro barruan da. Beste Ormabiko bat. Eta eramaterik ez Sánchez. Arrisku handiak hartu dituko izutarrak. 13 eta 16 eta badakar. Bai, eta ikusi du Sánchez oso erasokor jolasten eta bueno, tanto asko egin ditu hasiera horretan eta ikusi dugu pesetxeak bueno, errestasun asko eman ditula, baina behitu hain behitzen duzu markagailuari eta 16-13 ez dago alderik eta bueno, oain ikusten da apesetxeak pixka gehiago asmatzen nahi dela, oain biparetaz tanto politia bindo eta bueno, ikusiko dugu ea nola bukatzen da nau, baina ikusten da ja, bueno, hasieran ikusi dugunetikan alderatuta, beste partida bat ikusten nahi da. Hau erra izan da benetan, zabaletik zeinen ederki egin duen. Oso notorea. Bueno, gero eta erosoago apesetxea hasiera zailaren eta kaskarraren ondoren, bera ez da bat ere pinaritu Sánchezek berriz. Asko baino gehiago asmatu du, baina hasiera elektrikoaren ondoren gauzak beste bide bat hartuta ditugu eta sakea apesetxeak berak. Oso motzean eta gurutzatua, jaso Sánchezek. Ez da ikaragarria izan apesetxearen pilotak da, baina nahikoa eta orain askoz ere biguinago bihardu Danielek. Bai, eta hor nik uste, apesetxeak agian ez dola moztu berak nahizon bezala, eta bukaera arte ez dola oso ondo ikusi Sánchezek pelota mindizitorren behitu hor, ikusten dugu bukeran, eta nik uste, ez dakit horregatik izango zan baita ere, baina ez da guztiz ondo kolokatu, eta azkenen utxe egin dola. Eraman Sánchezek. Erdi-erdian eta hanka sartzea egin duen iruindarrak. Eskuan utzi behitio pilota eta gainera Beñat bera guzti salduta geratu da, hemen ikusiko dugu. Bera txokoan salduta geratu da, eskura eman dio, baina traketsa izan da Daniel Sánchezen pilotaka dau. 15 eta 16 partida berdintzeko aukera Goizuetarrak. Bai, eta Sánchezek partida hasieran asko asmatu du, esan dugu oso erasokor eta asko asmatzen hasi dela, baina hemen pixka gehiago kostatzen nahi zaio eta lehen tanto egin ditun guztiek hain utxe egiten ari da. Sakea luze baina barruan. Gantxoa, hor da, Daniel. Ez du ezer askorik egin orain ere. Biladoa. Eta ez du barkatu. Ados jaun Andreo Gados. Harrapatu du.
Alde ikaragarriarekin ibili da aurretik. Sánchez, 6 eta 8 eta 12 eta 1. Baina harrapatu du. Harrapatzea ez da aski ordea. Bai, eta baina 6 partidoko partidua hasten da. Azkenen apesetxa baina arte atzetik egon da eta bueno, agian presio gutxiagoz jokatu azken tantoetan, baina bain berriz ere berdinduta dagonean ikusiko dugu bakoitzak ze jarrera eta ze joera hartzen duen. Botez jarri da. Hiru indarra, bizi. Botez berriz ere. Zabalera, ez du engainatu. Sánchez. Ongi irekia. Eta deja da bikaina. Abiadurarekin egindakoa. 17 eta 16. Lehenbiziko aldiz. Goizuetarra aurretik. Eta zeinek esango zigun, 17-16 egun bartzen eko hain, 12 hasi dinean, da ikusten zanean, Sánchez asko asmatzen eta pesetxea guztiz partidatik kanpo. Egoera aitzaiari buelta eman dio, lanak amaitu egin behar ordea. Eraman, ez da ongi joan. Gozatu gabea. Hori ere bai. Apesetxea. Berriz ere gaizki joan da. Ordu aukera. Ezker horma hundiarekin. Txokoan eta lehenbizikoan. Ederki. 17. Kantonekagarria izan da. Ez du ongi jokatu kantonetan apesetxeak. Eta 17 eta horrein sakea berriz ere Sánchez entzat. Bai, eta tanto hasiera horretan bakoitzak bizpahiru opari egin diote besteari, baina baita egia da tantoak hain biziak eta azkarrak izaten dienean zaila dela pentsatzea eta zaila dela pelotaka guztiak ondo ematea. Eta azkenen, Sánchezek lortu du tanto egitea, orain denbora atxedena eskatu dute eta ikusiko dugu gain Sánchezek sakearekin asmatzen duen, zegia da... Beharko du, fisikoki askoz ere justuago ikusten dut. Bai, baina, baita egia Sánchezek sakearekin hasiera horretan min egin dola, sake batzuk errezak eraman gabe utzi ditu apesetxeak, eta ikusi dugu baita ere hasiera horretan oso erasoko regundala Sánchez, hasi que nik uste sake rematean tanto egiten saiatuko dela azken tanto hauetan. Fisikoki zailduago, eginago dago apesetxea, ia 2 urteren aldea ere badute. 2005ko urte berri egunekoa da. Beñat eta 2006ko azaroaren 14koa. Daniel Sánchez eta adin honetan 2 urte asko da. Eta motiko bizkorra da apesetxea eta fisikoki osoago ikusten dut. Baina ez dago alde handirik sakea Sánchez entzat. Den bolada batean dezente asmatu du. Eta arrisku handia du motiko honek.
Bai, eta ikusten da Sánchez oso arriskutsu dagoela, eta bueno, sakeakin asmatzen balin bado, egia da fisikoki justu ikusten zaiola, eta apesetxea sendoago momentu honetan, baina bueno, ikusiko dugu. Jaso, gancho ona, eta tanto. Sake errematean, ederki iruindarra. Eta esan dugu partida irauli bai, aurretik jartzea ere lortu du, baina askotan ekartzea ez, gero bukatzea izaten da zailena. Iotan bezala beste hainbat kiroletan. Eta gune honetan, abantailatxoa Sánchezentzat. Tanto bat gehiago du eta sakea. Bai, eta gaina pelotari bat ja nekatuta ikusten zaionean oso arriskutsu bilakatzen die, eta Sánchez oraindik ere gehiago. Partio guztiz zehar oso erasokor ikusi dugu, eta orain ere ziur horrela ibiliko da. Eta orain begira, berriz ere asko arriskatzen. Beste bi pilotaka da, beste tanto bat, 19 eta 17. Bai, eta tanto dotorea indo, Barrurazko gurpila handia eman da, tanto polita egin du bai. Jaso, barruan da. Beharki. Eraman. Ormabikoa bolea zaparta. Ezkurdiak berak sinatzeko modukoa. 18 eta 19. Eta ze zaila da honoain, partida nola bukatukoan asmatzea. Egia da apesetxea, ikusten dugula fisikoki askoz ere sendoago, baina Sánchez oso pelotari arriskutsua da, teknikoki aparta, eta azkenen 19-18 partida irekita, eta ikusiko dugu ea zeinek eramaten duen txapela etxea. Ezker Ormaio zerantzun dio sake horri ere, zabaleko arrastuaren gainetik moztu luze. Sánchez. Gozatu gabea, soloratua ezkerra ire hori. Erki moztua. Efektua eman dio, eta horri esker lortu tantoa bestela. Aukera garbi-garbia zuken, ezkerra irez. Baina eman dion efektuarekin salduta geratu da, eta 19 berdindu du partida Beña eta Apesetxea. Bai, aurrera bi pausa eman ditu Sánchezek, eta ja hor, golpea tiratzen saiatu da, baino oso zaila zeukan. Beste berdinketa bat. Elkasemeak elkarrekin solosean. Bai, eta bain pelotan ingurua momentu kritikoa izaten da. Askotan pentsatzen da pelota berriarekin jarraitu, ala pelota berri bat atera, eta ikusiko dugu Apesetxeak sakearekin asmatzean, egia da ez dola gehiagi asmatu orain arte, eta iruditzen zait hori pozoitsua izan da, eraman besterik ez du egin, ez du bat ere asmatu, eta gero komeriak eraman hori ere, Sánchez moztu, jaso Apesetxeak, erra 20 eta 19. Eta hemen zer nahi gerta daiteke, partida zabalik, alde baterako ezala ardezake besterako bidea, norgehiago. Bai, eta hasieratean Apesetxeak
bere burua saldu du, baina gero horren ondorioz tanto aparta ikusi dugu, Bai, bere burua saldu du, handik aurrera defentsan ari behar izan du, pilota zailak eraman ditu, baina ongi bukatutako azkeneko hau. 29. Jaso, efekto pixka bat emanez. Oso berandu gurutzatu da. Apesetxea. Ezker bolea txokora, ez du bat ere asmatu. Niakoa. Iritsi eta beste Niako bat. Kaskarra, Zabalera. Eraman. Eta eskuin moleaz nola bait txapagainean jarri du. Elkarri aukerak eman dizkiote, tanto honetan ere, eta biak makurtuta. Nekiaren lanak, kolpe txarren bat ere hartu izango du Goizuetarrak. Hemen txokoan zegoen tantoa, Zabalera egin du jokaldia, eta gero, ahal izan duen moduan, tiak, goxo. Bai, azkeneko pelotaka hortan efektokin eman dio Apesetxeak, eta Sánchezek nahikoa lan izan du pelotai berriz ere ematen. Bai, ezkerrez jotzeko asmoa zuen, eta gero ikusi du eskuinez edo baterez, eta bai, goxo, tiak ederki pausatua. Beno ba, nola izaten diren gauzak. 12 eta batekoaren ondoren gauzak. Ia ezinezko jarriak zituen Goizuetarrak. Harrapatu bakarrik ez. Aurretik jartzea ere lortu du. Baina, eguni honetan berriz ere sekulako maldatzarra du aurrean. Azken tantoaren faltan 3 indarra. 21 eta 19. Eta bueno, partida xean oso partida hotza ikusi dugu, Sánchez oso erasokor eta bere lana oso ondo egiten, baina Apesetxea partidan sartu gabe, baina bueno, hortikan aurrea beste partida bat ikusi dugu eta bai ni behintzat gozatzen ari naiz partidaz. Oso partida polita, bi jokatzeko modu ezberdin, eta bakoitza bere armarekin, guain aurkitzen gara momentu batea, 21 eta partido guztia hementxe jokatuko da. Sánchezen azken sakea izango da. Eta atera dituzten sake guztiak 3tik 5 eremu horretan errendituan izan dira. Ez dute ez laburregirik eta ez luzegirik atera. Orain arte. Merezitako txaloa. Eraman Apesetxeak. Gaizki joa. Moztu bizi eta tanto! 20 eta 21. Beno ba, Sánchezen azken sakea hori izan da. Baina oraindik besteren bat izango dugu. Bat edo bi agian. Eta hemendik aurrerakoak Beñatek aterako ditu. Bai, eta bain Beñatek pentsatuko da zeingo dut sakean arriskatu eta horren bitartez tantoak egiten saiatu, ala bildurra izateagatik edo sakez falta ez egiteagatik sakea gutxiago aprobetxatu, baina jokoan tanto egiten saiatu. Askotan zaila izaten da erabaki hori hartzea, baina ikusiko dugu zer egiten duen lehenengo pelotaka honetan. Apesetxea. Ez du ezker horman sartu. 3 terditik jo behar izan du, baina abiadura eman dio. Bolea erdira, punpairez jaso Sánchezek. Jokoan. Eta baztertu egin zaio.
Eta zeharo gaiztotu. Hogeita bana! Antxezen. Erraz iritsi da. Baina ezker orman sartzearekin gaiztotu egin zaio. Bai, eta tanto laburra izan da, baina azkenen asko moitzea tokatu zaio Sanchezi, eta nik uste baita ere nekearen ondoriok izan diela, eta pixkat berandu iritxeala pelota hortara. Ikus dezagun Goñiren oroimenezko 32. txapelketaren lauterdiko finaleko azken 15. Ez da ikaragarria izan sake hau, biladoa, gantxoa, oso traketxa hau ere, kontrakantxatik apesetxea, bolea. Ormabikoa, barruan. Eta ez da txapa gainera iritsi Sanchezen piloteka da. 22 eta 21. Gauzak zain baino zailago jarriak izan ditu. Ez behin bakarrik, baita birritan ere, baina partida irauli du goizuetan. Txapela Beñatentzat eta berehala harrapatuko dugu irabazlea ea Arnasari buelta ematerik izaten duen. Latz sufrituta baina irabazi eta hementxe daukagu Goizuetarra. Beñat, zorionak. Eskerrik asko. Nio, Latz sufrituta. Bai, asko sufrituta. Hasieratik oso gaizki hasi naiz. Nervioso, pilota aurrera jo marrunen atzen gelditzen nintzen. Atzera zeatu arrunen aurrera joten nintzen. Nervioso eta hankatatik oso moten. Ja, bueno. Berak ere asmatu egin du, Bai, berak asko asmatu oso kontzentratazio hasieratik. Jo nintzita hasieratik amabi bat ez digizazioan. Gero, buelta eman dit, hortxe harrapatu eta eman zazpino. Gero berriz beratzeatu eta gero, eno bate kontentu intako partidukin. Bueno, irazi eta pozik, Samarko. Alako aldearekin galtzen hasita, ez da erraza eroso jokatzea. Etzen eroso jokatzeko finala gaurko hau, behar bada fisikoki osoago iristeak balio izan du. Bai, fisikoki. Hasieran oso ito hasi naiz, nervioso hau haseko eta zera Gero partidu aurrera jote nik uste mesede indialaniri, oso ikusten nintzen bera eta gortu da partidua eta atere duta oso kontentu. Zeuk egindako lanarekin hain gustura ere ez, baina tira, beste txapel bat itxera. Bai. Gainera, Goñi memoriala, baina artenun hemengo zapeligan atere. Lehen gaurten eskungatik ezin izan duen jokatu, aurten guztu xamarri biligan, atere duta oso kontentu. Toriona. Zerrik asko. Beña eta Pesetxea gorriak ikusi ditu, baina partida irabazi azkenean. Latz kostata. Eta orain berriz hemen oroi garri bana ematen ari zaizkie txapelketa herrikoian. Hasieratik lehenbiziko ediziotik jokatu duten bi pilotariri, Alex Fernandezeko 51 urte, Jon Zufia aurrek 59, eta txapelketa herrikoiari asko eman diote eta oroigarritxo bat emana izan diete antolatzaileek. Beno, amaitu da lauterdiko finala, beste bat geratzen zaigu oraindik, binakako final nagusia. Batetik Josu Igoa eta Beñat Garmendia, bestetik Ander Murua eta Aingeru Bernaola. Berehala gaituzue final honekin.
horiek, go! Go! Ezik ego. Aguantu, txutxubili. Aio. Gaur, pelotaz garre bai gozatzen, bai hemen eta bai hemen. Fenomeno. No hobeto, Eskerrik asko, Joseba. Utzi bai, hangoet. Eskerrik asko, Joseba. Vale. Txapen ordea, Serrano txapen duna. Hau da behin, Ander burua ikaragarri ondo da behin. Buah! Mutil bizkorra ege. Bai. Eta hola ikusten dut, itxura dukeola, torpe izango baliz bezala, jo, keba. Ematei garri jasotzaia behar dula. Besamontzat da. Eta nahi pertsonalki duela 2 urtera arte hola, ez zitzen bate gustatzen ikustea. Oso irabaztaia eta guzti hori, baino, ostra, azkeneko urte hondan ez da. Ondo, bai, ondo. Eta guain bai gustatzen zaitela, bai, ostras. Gaina hor izan ditu partio semifinaletan da, lauteretik aire sartu eta osta, eta bea gaina jarri hor dominatzen. Ostras, oso ondo. Lehenkoa ze partidu izan dan, 12 bat galtzen, desastre hartzetxe hasieran, eta gero, azken irabazi. Bai. Gurumakur da, bai. Bai. Eske, hasi da, pin pan, eta... Oso. Horti hongo den, guraso, a ver, dijo, kaso ide, a ver.
Zumarragako beloki pilotalekuan Goñiren oroimenezko 32. txapelketako azken finala binakakoa hastear da. Josu Igoa eta Beñat Garmendia batetik, Ander Murua eta Aingeru Bernaola bestetik. Ander Murua Arrasatearrari egokitu zaio lehenbiziko sakea. Eta hasi da partida. Eta giro bikaina daukago, Josu? Bai, bai, jende asko etorri da gaurko finalak ikustea, eta bueno, egia da merezi dola. Lauterriko partida bikaina izan dugu, eta oraingo lau pelotariak ere punta-puntako pelotariak die, eta espero dugu partida ona ikustea. Josu Biana antolatzaileen taldeko kide batekin bihar dugu. Partida hauetan eta 2 aurretik. Murua eta Bernaola. Gorriek. Bigote sendoa da berez. Igoa.
Garmendiari kotea. Galtzailean txean hasi dira baina. Bai, eta justo zuk esatezunakiren batera, bueno, bi bikote hauek hemen baldin badaude gaur finalean da, ba, bikote sendoak dielako eta pelota gutxi oparitzen dutelako. Txokora, Muruak. Berriz ere txokoan ehartu digoak. Geixiago kentzeko pilota zuen. Oso milioan da, Muruak. Bila. Eta ez du barkatu. Eraman du Garmendiak eskatu eta atzeratu. Ostetik Murua. Eutxi egin gero eta kendu. Olea Biurria. Beste aukera bat. Zera... Ongi Bernaola. Ja, erraz, Oso erraz. Txaparen gainez zoragarri paukatu. Bai, eta bai, esan duzun bezala Murua zoragarri hasi da, tantoa errez bukatzen. Eta bueno, nik azpimarratu nahiko nuke, ba, bueno, hemen gaur dauden lau pelotari hauek maila ikaragarri altua dutela. Eta bueno, nik gehiagotan ikusi dut horrelako mailako partidotan jolasten bai Murua, bai Igoa eta bai Garmendia, baina Bernaolak izugarrizko txapelketa egin du. Lehenengo partidatikan eta bueno, agian Murua da tanto bukatzea dituna eta bikoteko izarra esan dezagun, baina Bernaolak izugarrizko txapelketa egin du eta oso pelotari ona dela erakusten nahi da partida bakoitzean. Garmendiak eskatu eta eraman, Bernaola erki eutsi dio eta zazpiter dira. Murua bizi. Antxo ona Igoak, edaman Murua, bolea. Hor da Bernaola, eta eiter dira. Antxoa ona. Horputzera etorri zaio. Atzera beina Garmendiak. Ongi bolea, eman egin dio takatekoa. Eta gero goi-goiko lauzak bilatu eta zazpira. Zeinen ongi, mailariarra. Ikan. Igori egin zailo oso behetik jo behar. Atzera Muruak. Gantxoa. Ja. Zeinen egoki jokatzen ari da. Defentsan ari behar izan dute, kantoaren lehenbiziko zatian. Baina ongi eutxi gainera, diegalabiek. Eta azkenean hau ere Muruak bukatu. Lehenbiziko bitantoak gorriek galduak izan dira. Ondorengo hirurak Muruak bukatuak. Bi ezkerrei ez txokoan. Azkenengo berriz, eskuinez bebetik. Egira. Goixo txokorak.
Zein ederki egin duen eskubuturra egin jokoa. Bai, eta askotan muruaren gandik ikusten dana, hoixe da, azkenen oain tantoa bukatzeko izatenean erreztasuna, baina murua hori baino askoz ere gehiago ikusi dugu defenditzea tokatu zaionean bikain defenditu dola. Gero askotan lauterditikan airez pelotas txarra asko kentzen dio bere atzelariari eta gainea erritmoa jartzen do. Eta bueno, txapelketa guztien zehar sekulako maila erakutsi eta gaur finalan hasiera honetan ere erakusten ari da zenbatainoko maila daukan. Igoa. Armabikoa. Eutsi Etxarriarrak. Gora! Ongi eutsi gainera. Etxarriarren azko aurrelariak. Eta gehiegi arrotu du. Hain Bernaola Bizkaitarra. Bat eta bost. Beste pilota bat kantxara. Bai, eta Bernaola ere ikusi dugu hasiera honetan 4-5 inguru horretan eskubiarekin aukera doken bakoitzean oso ondo luzatzen do pelota, ezkerrarekin pelota asko kentzen do eta bueno, maila handiko pelotaria dala erakusten nahi da. Adibidez erantzun dio eta oso bizigurua. Oso biziera. Eta ohartu denerako gainean zuen pilota. Sei eta bat. Jaso bai, baina kentzerik ez du izan. Erki Bernaola. Gora! Erraz diardu eta kolpez eta fresko ikusten ari naiz. Azken gora joanak ibaditu baina. Igoaren sakea. Bai, eta momentuz, Aingeru Bernaola bai da bizkarra erakusten Garmendiari eta bueno, horrela jarraitzen baldin bado partidak, ikuste du muruak zerrez bukatzen den tantoa eta zaila izango dute gorriek partida aurrea eramatea. Garmendia. Ongi eskatua. Ederki atzeratua. Ozta baina barruan. Bostetik murua. Goleari hurri. Ongi. Horre sartu eginda. Ezkerra irea luze. Utsondia. Utsondia igoak. 7 eta 2. Eta Beñat Garmendiak partida eten beharra ikusi du. Aspen presan du. Hale bat urte zaritua da Beñat Garmendia. Ez da, gotzoko mutila, sekula ez da izan. Baina
baina oso tironaria bai, ezker esku erki jokatzen duena, beti ongi jarrika, ongi eskatu, gutxi galdu, eta zaletasuna profesionaletatik, enpresa handietatik kanpo geratu eta batzuek, kito. Egin beharrekoak egin ditiat pentsatzen dute, baina honek benetako zaletasuna dauka eta hemen segitzen du afizionatu mailan. Bai, eta, bueno, ondo eskatutako denbora izan dela iruditzen zait, ze azkenen 7-2 errenta handia hasiera honetan, baina horretaz gain gorriek egin dituzten bitantoak Bernaolak gora botatakoak izan die, eta horrekin esan nahetena da, bueno, azkenen gorriak ez die dominatzen ari, gero tanto bukatzeko garaian ere murua askoz ere eraginkorragoa izaten nahi da, eta bueno, dinamika aldatu beharrean ikusi da Garmendia eta horregatik eskatu du denbora. Atzera murua. Indarrean. Garmendia. Bizi. Igoa. Ongi luzatua. Bederatzi eta laurdenetik. Eutxu. Ezkerra airea ona. Igoaren ezkerra airea. Oso bizi eta luze. Eta hain muruak boleak bat gaizki eman do, eta horren ondorioz gorriak dominatzea pasau die, eta bai igoa askoz ere erasokorragor ikusi dugu, eta hortaz aparte ikuste dugu dinamika aldatu nahian dabilela, eta ea lortzen don oain sake hartuta. Erori egin zaio, ongi. Baina, garne egon da. Lauter ditu berritzen arrasatea. Pilota zaila jaso du. Bernaola. Hori gora bestela ere kanpora zikoan pilota zaila zen oso eta jarri duenari eman behartzen jo meritua oso pilota da luzea eta ederra izan zen 4-7, beno partida berdintzen ari da jokoz eta emaitzaz. Bai, eta, denbora eskatu dute 7-2 zijotzela, eta bintzet urrengo bitanto hauetan dinamika ezberdin batean ikuste ditugu gorriak, eta partida aldatu dela dirudi. Garmendia, behartu. Eskatu eta jaso. Mozkeratu zaio Garmendiaren. Ezka sotan bizi-bizia buruak. Egigoa. Sokora. Ongi. Kampuan.
Ia gantxe zeuzkane, gain gainean. Bernaola txokoan, burua zabalean zaila zen hor, tanto egitea. Bai, baina oain Garmendia pelotaka luzeagoa jotzen ari da, eta bintzet igoagoan ja aukerako pilota gehiago izaten ari da. Eta bueno, oain egia da ez dola asmatu eta tantoa urdinentzat izan dela, baina nik dinamika aldaketa txiki bat ikusten dut bintzet, eta ikusiko dugu aurrengo tantotan jarraipena ematen dioten. Beñatek du pilota, Beñat Garmendia. Beasa indarrak. Eman dio buruari. Bado Ander. Zabalera nahita. Eta tanto. Bederatzi eta lau. Serre bere buruaz, Garmendia. Bai, egia oso pelotari sendoa dela Beñat Garmendia eta bueno, ez dago ohituta horrelako hutsak egitea. Erki bildua. Ongi. Listo. Eutsi. Sortamano bizi-bizia. Kendu Garmendia botez jarrera bere burua atzera. Bostetik morua. Bindu. Eman egin dio Garmendia. Eta tanto, ongi Beñat. Oso pilota gara hona. Bai, eta egia da, bueno, aurreko tantoan Garmendiak zabalera zabaletikan restatu saka tutxe indola, baina nik berriz ere aipatuko edikoen dinamika aldaketa bat ikustetela, iruditzen zaitu hain gorriak partioan sartuago daudela, askotan dominatzen ari dela eta hain muruari asko kostatzen ari zaio bigarren jugadorrotikan erasoan sartzea, eta nik uste dut hori dela bidea gorriena, tantoa landu, gutxinaka tantoa dominatu eta hortikan aurrea ziur aukerak izango dituztela partida aurrera eramateko. Sartzen izan, Erki, Bernaola. Bazterrera. Eta horren eskuen ere, astindu. Ongi, Garmendia. Gantxoa.
Eta Bernaolaren gandik gehien harritzen hauena da zerreztasun daukan goi kolosa bilatzeko pelotaka bakoitza. Bilatu bakarrik ez, aurkitu iten nola, askotan hor goran jartzen du pelota eta asko zailtzen dio igoari tantoan sartzea eta erasoko pelotak izatea. Oraino gerri jotako pilotaka da, Jaso Garmendia Gormabikoa! Iritsi eta Jaso! Gehienean urdinena da agintea. Eta tantoa Gorri! Gormabikoarekin bukatzen ez du asmatu. Anderrek etena eskatu du orain. 6 eta 9. Eta partida dezenteko hortu da. Bai, ikusi egu lehenengo 5 tantotan nola bisake ez tanto egin ditun Ander Muruak eta jokaldiz egindako 3 tanto, eta oso errez markagailuan juntie, baina hain berriz ere partida gortu da, Gorriak partidan sartu dira eta hain partida oso irekia ikusten da. Eta 9. Bizitasun handiagoarekin jokatzen ari dira urdinak. Hiru tantotxoaren alde polita dute. Baina hasierako garen antzik ez du orain ikusten ari garen. Bai, eta nik uste Gorrien jokoa garbia izan barra daukela, tantoa landu atzean eta gero aukerako daukanean Josu Iguak erasoan sartu, baina joko zuzen horretan hasiera batetik sartzen balin bada Muruarekin ziurrenik arazo gehiago izango dituztela Gorriek eta urdinek partida beraien nahi duten tokira eramango dutela. Bizi. Atzera Muruak. Eraman Garmendiak. Ara. Zer egin duen Arrasate. Pilotaren bila joan da, baina eta bat erori zaio eta bebetik txokoan goxo. Bai, errekurtso polita atea do eta bain ikusiko dugu, baina pelota hilda utzi du hor txokoan. Ezkerra girearen bila joan da, azkenean bebetik eta eskuinez, eta ez dago hobetu usterik. Artista tantoa, begira. Benetan polita. Eta nola ospatu duen, Ze, baina ikusten dobeak baita gehiago kostatzen nahi zaiola tantoak egitea, askotan defenditza tokatzen nahi zaio erasoan ibili beharrean eta ikusi du garrantzia asko zukela tanto horrek eta horregatik izan duen ospakizuna. Atzera Bernaolak. Oso egia. Hor batzuetan bostetik sartzen eta ere ikusi dugu, baina hau da benetan eraginkorra, aurreko hormaraino bila joatea. Eta hor, Beñat Garmendia sotamano sartzean bakoitzen, nik uste esku horkoarekin ematen nahi zaiola sotamanoari eta horregatik oso aurrean uzten nahi da pelota eta oso ondo aprobetxatzen nahi da Ander Murua tanto bukatzeko.
Garmendia. Non dio. Bildu bikain. Ez hori da aprobetxatu. Sokora. Eutxungoa. Bai, eta hor muruak ez da pelota bakar bat uzten atzelariari, asko sartzen da irez eta erritmo asko jartzen dio partidari, eta kasu honetan baina Garmendia oso adion barko do, ze bestela igualentzat txokoa eta zabala zaintzea oso zaila izango da partidu guztian zehar. Zokora berriz ere diten, pasa eman egin dio. Eta nagusitzen ari dira. Gehiago izaten ari dira. 6 eta 9 ekarri dute, baina berriz ere badoazkie. Distira handiagoz jokatzen Urdinek. Burua. Partidako izarra zalantzari gabe, tanto sorra ederra du jago ginen. 6 tantoz aurretik, eta etenaldi eskatu dute. Josu Igoa, Etxarrierrak, Beñat Garmendia, Beasaindarrak, Goñiren oroimenezko 32. txapelketa, Goñi, hemengoxea, Zumarrakoa zen, jokari profesionala, eta Zorreztoko istripu batean zen, Aztein Bideian, eusten diote hitzordu garrantzitsu hori, eta aurten ere final txapelketa herrikoiaren finalean Ander Ibarluzea eta Joanes Izagirre nagusitu dira, Beñat Agirreren eta Jon Tapiadorren aurka lauterdian 22 eta 21 irabazi du APS-etxeak Sánchezen kontra, 12 eta 1 eta 20 eta 19 atzetik joan da. Eta binakako finala orain. Benetan, motz xamar geratu zaio, baina orain ere zeinen ederki egin duen esamuturra egin azken milimendu hori efektoa eman eta ezker horma sartu. Egira, hemen ikusiko dugu txapapean txokoan dagoen kameraren irudien bidez. Kiak! Zeinen hori. Bai, eta ikusten da murua gaur gaizto etorri dela Zumarragako frontoira. Aukera oken bakoitzean oso ondo asmatzen eta bueno, hobe lukete gorriek berari pasatzen saiatzea, ze bueno, bestela uzten badiote aukera ikusten da ikutzeon guztia asmatu egiten dola eta min asko egiten ari da erasoan. Hor muruak bera zabaleratzearekin batera Igoa ere zabaleran zekarri du eta zulo ondia geratu da eta motz-motzean gain baliatu du. 13 eta 6. Goiko lauzak baliatu eta 8. Eta arroegia Beñaten erantzuna. 8 tantoz aurretik Urdinek. Bai, eta iruditzen zait Ander muruari pelota kentzeko nahi horretan, pelota gehiegi loratu dola eta gora juntzaio pelotaka da. Eta baina, bueno, 8 tantoren faltan, 8 tantoko abantaila dute Urdinek, eta, bueno,
ea orain tanto jara bat egite duten gorriek, ze bueno, bestela ja partida guztiz jungo zaie. Antxoa bizi-bizi, txokora kontra erasoan igoa, jaso ordea Muruak. Garmendia. Biak gorok ziren, biek tira diote kolpea, baina Arrasaterrak jo du, hau ez da asko zobea, eraman ordea Ingeru. Atzera Garmendia. Boleaz, Bainariarra. Oso bolea ona du. Zabalera. Eta hemen aurrerantz zijoala harrapatu du pilota horrek eta apur bat esorekatuta tira dio kolpea. 7-4. Eta behitu zer egin behar izan duten gorriek tanto bakar bat lortzeko. Murua, bueno, defentsa ikaragarria du eta Bernaolak ere erakutsi du ze motatako pelotaria dan. Oso ondo defenditzen du, bai botez, eskuin bolea aparta dauka eta bueno, gaina ez du bakarrik eramaten, horre bost erdian bolea zenbate honen gaina eman egiten dio pelotari eta bueno, asko behartu ditu gorriak eta bueno, asko landu behar izan dute tantoa bai Josu Igoak eta bai Beñat Garmendiak, ba tantoa bereganatzeko. Ezkerrairen luzea. Jo! Ikuskarria benetan Muruaren ezker gantxoa. Ze abiadura eta ze doitasun. Eta hemen mutikoak joan zaio Muruari. Zozketako zenbakia ateratzeko eskatuko zion. Haze tantoa egin duen, begira, Zoragarria. Bai, eta erakutxio Muruak ezkerrairarekin zenbateainoko mina egiten don, askotan lauterdi inguru hortan hartzen do, ezkerrez eta pelota txarrak kendu Bernaolari, beste askotan ezkerrairez sartu eta hanketara botatzen dio Josu Igoari, eta kasu honetan bezala matematikoa egin du. Bernaola. Bien, izan da. Bai, nonbait. Muruaren ahaz. Txapagaina izan duzu. Horren duzue, Etxarriarraren gantxoa. Gantxo ona. Beste pilota baten bila.
buruari behar bezala eutsi eta pilotari ere ez. 9:15. Eta egia da bain, Bernaola gora bota hola, baina eskugozo da benetan, ez? Errez ematen nion pelotari. Pelotaka da gehienak eskuan bikain sartze ditu eta orain egia gora bota hola, baina grazia handiarekin emandako pelotaka da izan da. Atzera Garmendiak, bikain, errebote ingurutik, eutsi Bernaola. Goiko lauzan jo eta erreboteko zulora. Punpaire zera materik ez. Zaingeru, bikain Garmendia. Zeritu gotaka da joituen. Bai, eta partida puskatuta zegoela zirudienean, baina tanto batzuk egin dituzte Josu Igugak eta Beñat Garmendiak, eta bueno, oain 5 tantotara gerturatu die, eta berriz ere partida irekia dagoela dirudi. Etenaldia eskatu dute urdinek. Erantzun bikaina sakiari. Garmendia. Erra. Somuruak. Hormabikoa, hor da Bernaola, zeinen ongi joan den. Edo azkarra handiarekin jo pilota, bildu Garmendiak. Jarrita dago. Ongi dut. Sokora. Moztu. Bernaola. Orain ere nola joan den. Eta sora pasatzen saiatu da. Baina energia rapatu zepoan igoa. Eta hoi irabazi egin bertzaile, Josu. Bai, eta bueno, oain Beñat Garmendia gehiago luzatzen nahi da pelota, eta bueno, gutxinaka dominatzen nahi da atzealde horretan, eta bueno, horrekin lortzen nahi dena da murua ez sartzen beste jokoan, eta bueno, igua ere pelota ondo moitzen nahi da, eta laut ontutara, Xavier. Aldea jaten ari dira bai. Sake azpitik eta gurutzatua. Urrengo pilotaka da. 9-ra Jaso Bernaola. Asko gozatzen eta luzatzen orain. Erantzuna Bernaola. Bila igoa, ez du gozatu.
eskatu, Komorik ere atzeratu. Zatzen orain behasen garra. Bai, eta egia da Bernaola erantzun apartak ematen nahi dela, baina hala ere erantzun apartak eman arren ikusten da gorria dominatzen nahi dela eta bueno, bain partido asko berdindu dela. Murua! Bozkeratu zaio. Sotaranoa Garmendia. Sotamanoa urrutira barruan da Bila orain Bolea, Biurri Jasoigoa Sartu egin da Murua eta Biurritu Erra izan dut Etzen bat ere erraza, Ez gaina Gaina nola gurutzatu duen Zoragarria. Eta gaina lan asko inda gero. Ja oso Tanto gogorra jokatuta, bai. Nekatuta zeuden lau pelotariak eta zoragarri bukatu du. Eso hutsarekin. Ezker hormaren ondotik eta parrurantz zijoala. Zoragarri bukatu du. Hemen txabizu. Bai, eta bueno, azkenen batzutan gertatzen da hor aurrean tikitaka horretan jokatzen egoten diela bi pelotariak eta nik uste igoari tikitaka hori etzaiola hainbeste komeni. Hobe luke agian atzean gehiago dominatu eta erasoko pelota daukanean bai eraso egin, baina gero tikitaka hori hortatikan aldetzen saiatu, ze bestela Murua ikustegu oso arriskutsua dagoela gaur eta min asko egiten ari da. Hau jasotzerik ez zidoak. Eta bueno, ja 17-11 eta behituzten bat pelotak zaietara sartu da Ander Murua eta nik ez dakit huts bakar bat egin ote duen. Asko eta nonaiti sartzen ari da eta oso eraginkor eta gari galdu da. Eta kontutan izan zenbat pelotak zaietara sartu da, lau lauterritikan pelota txarra asko kentzen Bernaolari eta alerik ez galtzea ikaragarria iruditzen zait. Garmendiari ezker horman sartu zaio ezin jaso 11 eta 15 etorri dira, baina alde handia orain. Eta 7 tantoko aldea handia da edonorentzat, baina Murua eta Bernaola bezalako bikoteaten aurka ikaragarria handia da. Uste dugu oso faio gutxi egite dituztela eta bueno, ikusiko dugu urrengo tantoa nola juten dien, baina asko kostatuko zaie gorriei partida honi buelta ematea. Gurutzatu. Bizia.
Botamanoa. Ongi Garmendia. Zokora. Luze nahita zenbat sartzen ari den. Mutil indartsua da eta fisikoki bizkorra. Jaso. Igo Abila arki joan da eta zoragarri pausatu du. Abila joateak asko balio zuen, tanto gogorraren ondoren gainera. Eta behitu behar nahola zenbat korrikal saio egiten ari den, eta hala ere hortxe zen berriz ere, Pelotari atzetikan emateaz gain eta pelota asko kentzeaz gain, gero aurrean muruari asko laguntzen saiatzen da eta horrelako partido batean horrek asko balio. Begira, hemen kentzerik ez du izan, oso ongi joan da, Josu. Zen hori, baina buruak berak erantzun. Garmendia, lautik atzera. Hor ere, buru sartu da. Otamano zongi Garmendia. Hara, hemen hasi da irekitzen. Oso behetik zen. Erraza. Txapara. Bueno, bat galdu du. Beste bakarren bat aurretik. Ez ditu askoan ere galduak ez. Eginak bai eta atzelariari pilot asko kentzen gainera. Lan aipagarria egiten ari da, Arrasatea. Nola utzi dion Bernaolak. Gantxoa barruan eta 14. Ozta baina barruan. Amalau eta 18 berriz ere lautantora. Eta nola dien partidako dinamikako, hain 18-11 zijoazela eta partida galdua zutela gorriek zirudienean, Igoak bi tanto zoragarri egin ditu. Lehenik txokoan eta orain gantxo zoragarri bat eta berriz ere partidan sartu die. Erke egin dugu. Gainera, etorri zaio. Topoan, arrutzia. Erra zeldu da Garmendia. Eutsi Bernaola. Ongi Igoa. Eman egiten dio. Hemen oinetara jokatu nahi eta aurreratu eta Igoa bera sartu da.
oso ongi bihurritutakoa, baina hiru terditik sartua izan da eta txapara joan zaio. Etenaldi eskatu du orain buruak. Badatozkie, aldeak asko murriztu dituzte eta gauzak are gehiago zaintzerako partida etete erabaki du eta ongi etena iruditzen zait gainera. Bai, eta tanto horrek asko baliozon, 18-14, urdinek tanto egin ezkero 19-14 jarriko zien eta partida oso ongi bideratua. Eta bueno, bain denbora 18-15 eta bueno, ea bain dinamika positibo horri heltzen dioten gorriek eta gehiago gerturatzeko aukera duten. Ondorengo tanto hau garrantzitsua izango da. Josu Igoa. Ongi eutxia. Eta Garmendiaren pilotara da, 9-4 baztertua. 16 eta 18. Eta partida bizi-bizirik dugu, Jaun Andreo. Eta ia ekarri dute, bi tantora jarri dira, eta ez urdinek asko galdu dituztelako, edo ez bintzateko era garbietan eta pare bat erremate txapara buruari, baina orain Garmendia gehiago luzatzen eta askotan agintzen, eta eutxi Bernaolak. Garmendia goixo utzi du, enbizikoan iritsi da burua, Bernaolak pasatutako pilota, eramaterik ez, 17-18. Badakarte, ia ekarri dute. Bai, eta, bueno, lauterdiko finalean ikusi dugu nola, bueno, Sánchezek abantaila handia izan duen partidu guztian zehar. Eta bueno, azkenen APS-etxeak partidari buelta eman dio. Eta ikusko dugu hain honetan berdina gertatuko den ala ez. Ea hain atzetik joan direnak partida iraultzeko gaitasuna edo aukera duten. 6 eta huts eta 12 eta bat irabazten joan da Sánchez APS-etxearen kontra lauterdiko finalean. Gero 17 eta 16 Goizuetarra aurreratu, 21 eta 19 Iruindarra aurretik, eta azken hiru tantoak APS-etxeak egin ditu, 22 eta 21 partida eroa, erabat. Eta hemen ere ez dakit, eraman Bernaolak Igoa bila. Txokoan pausatu du eta txapara joan zen. Ez dute partida berdintzerik izan. Azkenengo hau
bete-betean txapara. Sartzeko pilota zuen. Bai, eta bueno, gaina da, egia da oso ondo utzi dola txokoan, baina bueno, txapa jodo eta berriz ere muruak sakea, eta ikusiko dugu urrengo tanto behin nola juten dien. Igoak eraman nola bait eta gaiztotu intzaio muruari, gero berari gainera, eraman Anderrek atzera, hemen dator, eta eramaterik ez, alegin garanta egin du baina. 18 eta 19 partida berdintzeko beste aukera bat gorriek. Eta nola dien gauzak, igoak sakerrestuari oso gaizki eman dio, baina traketxe eman arren, bai, hori da, gaiztotu zaio eta azkenen tantoren dinamika behaien aldea eraman due, eta azkenen tantoa gorri, 18-19 eta partida oso irekita. Indartxo erantzun dio. Botez jarri behar izan du Igoak. Bernaola. Aspaldian Garmendiaren bizkarra ikusi zierdu, baina Anderrek. Txokoan erki utzia. Eta bigarrenean eraman du murua. Ados Jaun Andre Ogado, 19. Bai, eta zenolako jaialdia ikusten ari gara. Zenolako bi partida. Bai, eta gaina oain, zuk esan da bezala, Garmendia bizkarra erakusten geroz eta nabarmenago Bernaolari, eta bueno, azkenen Igoa aukera gehiago izaten ari da, eta orain partida guztiz aldatu da, 19 eta bueno, ea muruak lortzen duen partidan sartzea eta pixkat aurreko joko horretan berak abantaila ateatzea. Gantxoa erdira, motz geratu zaio eta txost. Motz geratu zaio muruari, baina ala eta guztiz urpi handia eman dio txost egitera jotako pilota eta lortu du helburua. Begira, hemen gantxoa erdira jo du eta muruak. Harrapatu bai, baina aurreratzerik ez dute lortu gorriek. Eta aulkira, atoz berriz ere, eta nik uste hauek ja ez direla etenaldi taktikoak, fisikoak behizik. Partida luze eta gogordoa. Eta horrendik ez da erabaki. Bai, eta hain Bernaolari, kostatzen nahi zaio pelotak kentzea. Lehen 6, 7, 5 kuadro inguru horretan egon da denbora luzez pelotari ematen, baina hain ja zazpitikan hartzea ditu hankak behin eta berriz, eta bueno, horrela asko kostatzen ari zaie urdinei tantoak egitea. Eta egia bi tanto bakarrik falta zaizkiela, baina bueno, partida guztiz irekia dago, eta ea bai buruak sakerekin asmatzen duen. Nik uste sakerekin arriskatuko dola eta sake eta errematean abantaila lortzen saiatuko dela. Ander Murua. Igoak bolea zerantzun, Bernaola. Atzera.
hasierako txisparik ez du orain. Eta ara Garmendiak nora jo duen. Ezkerrez gehiegi errotu du Beasaindarrak aspaldian askori galdu gabea izan da bau. Baina horrek gora alde egin dio 21 eta 19, baina lauterdiko partidan 21 eta 19 aurretik joan denak azkenean galdu egin du. Hau ere ezin emango dugu oraindik bukatutzat. Bai, nire berdina pentsatzen nahi nintzen, azkenen lehen ere 21 jundie eta bueno, ikusiko dugu hain, bai, egia da bain pelotaka dago Garmendia gora gota dola, baina pelotaka asko dominatzen nahi de Gorriak eta iruditzen zaitu indikan partida edo zer gauza gerta liteke. Igoa, gaizto. Jaso, Anderrek. Atzera, Etxarriarrak. Bizi atzeratua. Biladoa. Gantxo ona. Gainean, txokora, handa Garmendia, jaso. Bernaola. Ongi eskatua. Eta bikain luzatua. Balekoa. Osta baina balekoa. Moztu buruak. Horre sartu eginda. Sotamanoa. Horra. Oinetara bizi. Eutxingoa. Txokora. Bernaola. Ez dirakan mutxak Gorriak. Eutxi eta eutxi. Atzera Garmendiak. Ongi egin geru. Urrundik sartu da. Larri izan da txapa gainean. Gaizki jotakoa baina Biurri. Garmendia zabalera. Eutxi. Atzera Igoak. Bernaola boleaz. Zer nolako partida bukaera. Leher egin da pilotaria. Gozo gorra doa. Eta txaloak laurentzat. Eta Bernaola galdu azkenean. Nekearen lana. Tanto gogorra jokatu dute oso gogorra. Burua bera ere erabat jokaldia egitera. Jakoak eta nik uste Laura oso nekatuta daudela eta orain Gorriek eskatu dute etena. Eta bai, Gorriak bai nekatuta daudela, baina benetan lehertuta ikustetena Bernaola da. Baina askotan pelota gaina etortzen nahi zaio eta ala moduz eramaten nahi da. Eta azken fasea oso luze egiten nahi zaio eta gaina Garmendia asko exikitzen nahi zaio atzeko kuadroietan. Eta nik partida guztiz irekia ikusten den eta ikusiko dugu ea burua gaitasuna daukan partidan dinamika beak eramateko, ze bestela asko kostatuko zaie txapelak etxea eramatea. 20 eta 21 sakea Igoarentzat. Hau eta hurrengorik balitz. Eta Garmendia baina ez dugu deskubrituko, baina behitu ze partida gogor jolasten nahi dien eta ematen doa indikan fisikoki topera dagoela. Josu Igoa. Motzean gurutzatua eutxi Bernaola, geharki.
etorri zaio eraman. Goa. Sokora. Anderrek. Okea tira eta ongi batu da Igoa. Eta bukatu da partida. Ezker Ormari asko heldu dio pilota horrek. Eta Garmendiak ez du eramaterik izan. 22 eta 20 garaipena Muruarentzat eta Bernaolarentzat, eta ze partida ikusi dugun, Josu? Bai, egia esan oso partida polita ikusi dugu. Hasiera batean bai Murua eta Bernaola aurretik garbi egon die, eta ematezon partida beraientzat jungo zala, baina gero Igoa eta Garmendia oso sendo aritu die, lortu dute partidua bere aldera eramatea, eta azkenean gainea oso partida berdindua zion, eta azkenen Murua eta Bernaolak irabazi dute partida. Beno, hementxe daukagu irabazleetako bat. Zatoz hona mesedez, zaingeru, zoriona. Eskerrik asko. Partida hain ondo, hemen biak datozkigu, biak harrapatuko ditugu. Zorionak zuri ere. Eskerrik asko. Lehendabiziko zatiak eta bigarrenak ez dute elkarren antzik bat ere izan, ezta? Ez, sartu gari oso ondo partidoan, ez? Horre, pelotak zazen nahiko bizi eta berri, eta ni eitzen hau oso aurrian desente, eta oso ondo kentze dutzen egin geru, eta gero gogortu inda partida, ez? Badakigu ze bi pelotari dian rokoso ez da bizun defensa ez da galtzen, eta sufrituta oso posko. Azkenengo zatian oso larri ikusi zaitugu aingeru, bikote gogorra da, ez dute amore ematen, eta azken zatian askotan erakutsi bizu Bizkarra Garmendiak. Baina, esan dagoen Anderrek, esan dagoen moduen, ez da, azkenien lehenengotan ondo joan gara, baina gero azkenien partio gortzen joan da, kargeta juenaz eta eskuetatik urten ezinen ibili da, eta Ander laguntzen ibili da, Ander ibili da oso ondo, eta gerria erakusten ibili da, eta aldo guen egin dugu. Sariak zain dituzu, eskerrik asko bioi. Vale, zuri. Lan erra egin dute, partida erra ikusi dugu, eta sari banaketari ekin diote. Inigo Bianak diardu gure esatari laguntzaile izan den Josuren anaiak orain aurkezle lanetan. Eskerrik asko Josu laguntzagatik, laguntza ederragatik, eta sari banaketari ekitera doaz, eta guk honen beste ezagurtuko zaituztegu. Txapelketa herrikoian Ibarluzea eta Izagirre txapeldun, Agirreri eta Tapiador irabazita, Lauterdian alde handiarekin aurretik ibili da Sánchez Apezetxearen aurka 6 eta 8 eta 12 eta 1, 21 eta 19 ere bai azkenean galdu egin du, eta Binakakoan nere alde handiaren jabe izan dira Ander Murua eta Aingeru Bernaola, baina Josu Igoak eta Beñat Garmendiak erakutsi dute zer nolako bikotea osatzen duten, bikote horra benetan, eta lan on asko egitera behartu dituzten. Eta honen bestez, sarien irudiarekin agurtuko zaituztegu pilotazaleok. Eskerrik asko, izan ongi.
Zure txapelketan eta autonomia emateko, berrikendo rezoa dala, pelotari, eta zure bere bai. Baina, hau banatzeko, norbait behar
aurkezten dituen bezala pelotari aurkeztu duen. Bera da, Inigo